Birziklatzeak Gernika Lumotaren artean eragina izaten jarraitzen du Gernika Lumoko udalaren arabera. Hala ziurtatzen dute ingurumen sailak hondakinen gaikako bilketari buruz iaz emandako datuek. Balantzea honen arabera, etxeko eta merkataritzako hondakinen gaikako bilketak 100% egin du gora, eta hondakinen sorrera 5% murriztu da. Aurreko ekitaldian 6.455.188 kilokoa izan zelarik. Horrela, Gernika Lumoko udalak 323.800 kiloko ontzibilketa gauzatu zuen 2009ko 280.162 kiloen aldean. Altzarien bilketak ere gora egin du 256.960 kilo bildu dira eta aurreko ekitaldian 229.760 kilo. Bestaldea, aipagarria da halaber, materia organikoaren bilketa igo egin dela. 2019an 191.580 kilo izatetik 2020an 189.220 izatera igaro baita eta finkatu eginda 2016an instalatutako 5. edukiontziaren erabilera edo hondakin berrerabilgarriak lehen 64.760 kilo ziren 2020an 70.425. Erabilitako olioa berreskuratzeari dagokionez, herritarrek 14.186 litro bildu zituzten, 2019an baino 3.476 gehiago. Beirari dagokionez, bizilagunek 488.957 kilo utzi zituzten guztira, hau da, aurreko urtean baino 11% gutxiago. Osasun murrizketek eragindako ostalaritza itxieraren ondorioz. Horrek paperaren eta kartoilaren gaikako bilketari ere eragin zion. 6% murriztu baitzen, 567.382 kilo, 2019an 615.125 kilo izan zirenean. Maria Uribe ingurumen zinegotzia gaitortu eta eskertu egin du Gernika Lumotarrek egindako alegina eta aldi berean animatu egiten du ingurumena babesteko lanean jarraitzera eta honako hau azpimarratu du. Gero eta beharrezkoagoa dela garbigunearen kudeaketa eraginkorra eta hor kontzientziatu behar gara, dio Maria Uribek, hondakin gutxiago sortzeko. Garrantzitsua da jatorrian bereizketa egitea, hondakinak tratatzeko instalazioetara dena iristea eta material hori gehiena berriz erabili ahal izatea.